Bueno, o hartuko saiten ez ya, e, bueno, denbora eta gaurko jardunaldia ja oneskero nahiko gaindu dut da ala ere. E, bueno, nik uste hasian esan dugu hiru jardunaldi teorian e, gaur sikloari amaiera eman geniola, baina argi dago laugarren jardunaldi batzuk egiteko nahikoa material badakagula, eh e, uste dut inigok e, oain egin duen e, sa, e, komunikazioan, ja honezkero legea badakagu, baina legea garatzeko dekretuek, dekretuak ze jaso beharko lukeen, eta bat hori guztia definitzea ere, bueno, ba, guretzat erronka mm, ikaragarria litzatekeela, baina oain gozprinzipioz guk irugarrin jarren aldiagoetan e, amaitu behar dugu gure jarduna. E, hor ikusi duzue, amaiera, bueno, salakoetan beti, ondorioak edo aurkeztu nahiko gainituzke, gombiatuko nuke miren segulorare maiera honetara etortzen, bere izan bai da e, batzorde akademiko honetako laugarren hanka, labanka izan du batzorde akademiko honek, eta, bueno, miren inego unai eta jarri esu Laurok. Eta gila da, aurten e, ondorioak definitzeko edo jakinda ziklo amaituko sala, bueno, pues, egin dugu gure ustez, zail, pendiente geratu, di, geratu diren elementuak edo gutxinez hoiek definitzea. Egia da ikusiko duzuenez, e, elementu nagusienak asken itzaldietan agertu dira, iruditzen zaigulako lan ona, pdf, lan ona indela, do, lan eman korra dela irurtetan, baina orain dik, hainbat ari mutur, horre pendiente geratu zaigula. Hortaz, bueno, ba, iruditzen zaigun, ba, batzeko kigula, nola baita hori guztia, nola baita konstatazioa guztia, ez dakigu esan bezala lagarrain aldo batzuk antoratzeko izango den, baina zikiera eh, kontuan eh, irzan da din. Eh, bueno, Horre, bueno, hazi eran bai, bueno, irakurriko dut, eguz dut arla, bestela katamilatuko naz, eta uste dut amen dano gehalde egiteko guekin go, go, egon goza Eta, bueno, ba, Luik jardun aldien, jarretako helburua bete dutela berretzen nahi dugu, gutxinez, gu laurok aldortatik eh, posi gaude. Hainbat jardunek Euskaren garapenean izan litzaketen ondorio ez hausnartu dugu, beste herri batzuetan egoera hoiei nola erantzun zaien aztertu dugu, gurean eragin ningustikoen evaluazioa egiteko tresna. Eskatu genuen, tresna hori sortu, aplikatu eta evaluatu egin dugu, eta azkenik gure lurraldearen satibatean batean eragin ningustikoen erabila legez egindadila jaso da. Gauza korrela, azierako elburu nagusia, bai eta horreko jarronaritako ondorioak ere, bete egin diela ondorio estatu dugu. Jandun hauen lehen edizioen esan bezala, arrafuneak nahita eskoak dira izkuntzen berezkoepen prozesuetan. Euskara normalizazioerako abia puntotan mugo dira arnazguneak. Hain zuzen, galera prozesua manten kontra kondorantzan, arnazguneak euskari eusteaz gain, hoiek edatuz berriak sortuz, emango da normalizazioa, pargatu hau tza, baina... Artara, gure helburua ez da arnazguneak babestera mugatzen, babestu ezik garatu eta edatu egin behar dira. Azkenik, etorkizunari begira, kontuan hartu beharreko elementu batzu daudela uste dugu, ondorengo ondorioetan bidutakoak hain zuzen ere. Lehenengoa, Udalarri Euskoetako egoera zuzulinguistikoan eragaitu duten faktorei buruzkoa, burrat imanolek goizan egindako e, lotzen zaiona, Udalerri Euskoa betako Euskan ezagutzaren jaitziran eraginduten bifaktoren agusiak etxe bizitza askundea eta biztanle mugimendua izan dira. Hortaz, frogatu zatematen dugu iregintzak gudarrizko duen egoerazio lingustikoan duen eragina, eta gu noietan egingo diren proiektuta jarduarek egoera horri mese edo kalte egingo diote neurtzea estimbestekoa izan behar du. Bigarrena, irurta guetan gure txat e, e, izarra izan dena, eragin lingustikoaren e, evaluazioa tresna eta gingarria. Eta horreza gatik uste dugu, e, ebaluazioko tresnagokia dela L eta tresna hori erabili lehen etxi beharko litzateke. Besteak beste, bi barra bi mila eta amazei puntu zazpi artikuluak jasotzen duena betetzeko. Tresna dinamikoa da L eta beraz gaurkotzeak eta guneratzeak beharko ditu eta beraz badagokioen administrazio publikoak tresna bitartekoak eskaini beharko dizkio. Hirugarrena <coughs> eta gure gaur bolo e, bolo ibili dugula, Euskadi gotoki erakunde buruzko bi bi mila mazai legeak aukera interesgarriak zabaltzen dituela, batetik, e, hori, zazpi-zazpi artikuluan, bete behar eroko raztari duelako, proiektu eta plangintza konesteko prozeduran, ekimen horiek Euskadi nera bidea dago kionez, izan lezeketen impactu da balatzeko, iruditzen zaigu, eta gugutxinez, de jori dugu, ba, Nafarroako araudian hori jartzeko urratzak eman beharko liratekela, eta Ipa Euskal Herrian elaplikatzeko aukerak astertzea aurrikusi beharko litzateke. Laugarrena, eta hau egia zan, e, erabat lotzen zaio inigo kegin azken aurkezpenari, eta berak, bota dituen galderei edo zalantzi edo dekretu berriak jaso beharko lituzken elementu jei guzti ez da. juridikoan berriak egin behar dira, bi barra legea garatzeko beharrezko dekretuak onartu eta abian jarri behar dira e, tokiera gundi buruzko legeak dituen bi kategoria berriak e, dekretuz definitu behar dira, alegia arnaz guneak eta udar euskaldunak, Dekretuak argitu beharko du tokiren eragunde buruzko legearen zazpi-zazpi artikuluak hain zatartzen duen eragin lingustikoen abalazioa zein kasutan aplikatuko den, ino duen bezala bertxio eta legia euskarazkoan eta gazten askoan mm, zera agertzen dielako, Dekreto argitu beharko du zein proiekture aplikatzen zaion, udalegeak proiektuta plangintza gaipatzen ditu, udalergien egoera zure lingustoren gainean eragin lingustikoak izan dure hitzakete baina edapena ez targia, eragin lingustikoen evaluazioa emizazio prozeduretan nola txartuko den argitu beharko da, eta zein balio juridikorekin, loteslea berosotasunean, loteslea soilik negatiboa izanik, edo neurrietan lotesleak, komunikazioz edo aitorpen bidez maimentzen diren jarduren kasuen ere, eragin lingustikoen ebalazioa zartuatuko nera erakundean hori zango den zehaztu beharko da, Udalerri Euskalduren eta besta administrazioen arteko harremana koordinatzeko baliabideak ere asmatu beharko dira, izan ere eragin lingustikoen ebalazioa ez dago ki udale izoilik, aldiz, forolundiak, edo jaularitza koordinatzen dituen plangintzetan ere aplikagarria izango da udalaren gaina eragin lingustikorik zorrarazten badituzte, horren ere alako egitea gertu dago goizeko zaioan, Argitu beharko da noi dagokion eleak lantzea, proiektuetako promotorei, plan gintzen datzera administrazioari, eta zein izango den udalerri euskaldunetako udal administrazioaren egitekoa. Eta azkenik neurri zuen zaiak meneta erain garriak izan daitezen berrezkoa den babes juridiko azkeni beharko du garapenezko dekretuak, zero alternatiba barne hartuz. Bosgarrena, aurratu naik, egin dugun arkespenarek lotuta, legia euskaren plak sozialaren beharra nolabaita gerian jarriz, eta berak ere gure ustez, bueno, ba, pista batzuk edo eman dizkigu, ez, baterik e, e, bi barra emila zei lurzoruaren lege aldatzeko ponentzia jarri da martzan, eta beraz, lurzoruaren lege berriak ele barne hartu beharko luke, haren aplikoazioa derrigortuz, bai udalerri, udalerri euskaldunetan, bai aien inguruko bafersonetako udalerrietan, berak, saldu dugu, zein zirene ere moiek, Eaeko ingurumen talurde politiketako zaila leren derrigortasun hori aldaketa prozesuan dauden lurralde antolatzeko gidalerro berrietan ere txertatu beharko luke. Eaeko ingurumen talurde politiketako zaila euskaren lurralde plan sektorial bat garatu beharko luke. Euskararen arrasgune geografikoa babesteko, antolatzeko eta kudeatzeko asmoarekin, bai eta haiek zabaltzeko elburuarekin ere. Eta Euskal Herri osoko administrazioetako garapen iraunkorrerako plan estrategikoak moldatu behar dira Euskararen babesa eta bizibirretzea jasoz, berezko kulturaren osagai funtsezkoa denean. Eta azkenik, eta goizean, e, sarrera itzaldian, inakia aipatu du, eta bukere egoki ikusi dugu ondorgetan jasotzea, formazio eskaintzaren beharrez da. Bueno, ba, ue, uksostatua, eragin lingustekone balazio egiteko ikasketak abian jarriko dira, urrengo udazkenean, eta iruditzez egu, ba, horren sozializazio egin berko ditzateke, izkuntzak tenikari esaratago egia da, jardunaldi hori hiru irurte hauetan, bueno, ba, hemen bildutan jendea eh, hainbat eh, disiplinatakoa izan da, bueno, ba, azian esan bezala, E, eh, gai honek hainbat hain disiplinari eh, eragiten eh, diolako. Esan bezala urten, ondorioak beste urteekin erkatuz desberdinak izan dira, bueno, ba, gu gutxinez, bat sorte akademikoan nahi izan dugulako gutxinez, idatziz e, eh, adia jasota, non egin barko liateken non izango genituzkeen urrengorronkak. Beste gabe, zute, guretzat plazera izan da hiru jardunaldi hauetan batzorda akademikoan egotea, gotea, esan bezala guretzat helburu nagusiena bete da, tresna badugu, zikera gure lurraldean ezati batean Euskal, Euskal Autonomia Arkidegoan, bueno, pues, lege horren e, garapena edo, edo lege horren garrapenak ekarri du, bueno, ba, L, ja nola baita, e, tresna, e, edo derrigorrez, e, erabili berreko tresna izatea, Eta, bueno, batzuei eh, eskerrik asko, prinzipio nesamezala, zira horrek lagarren lagorren jardunaldiak, baina materiala badago lantzeko, eta agian urrengurtean berriz ere elgarriko zego dugu. Eskerrik asko, beretan.